Lehenik eta behin, eskerrik asko Alaitz gaur gurekin egoteagatik. Kontatu al diguzu gaztetxeak egindako komunikatuaren zergatia edo arrazoia? Antes de nada, muchas gracias Alaitz por estar hoy con nosotros. ¿Nos podrías contar el porqué o la razón del comunicado que ha publicado el gaztetxe? Aurrek urteko uztaian Plentziak udal gobernuarekin biltzen hasi ginen gaztetxearen etorkizunari buruz hitz egiteko, eta hilabete batzuk pasa ondoren haiekin bileretan, papeleoetan eta kontu burokratikoetan ikusi genuen Plentziak udal gobernuaren partetik ez zegoela borondate politikorik gaztetxearentzako irtenbide duinak bilatzeko, eta orduan erabaki genuen hori gaztetxearen agenda berriro martxan jartzea. Eta horregatik antolatu genuen maiatzaren 23ko hitzaldia. Zein izan da udalaren erantzuna? ¿Cuál ha sido la respuesta del ayuntamiento? Maiatzaren 23ko hitzaldia hori liburu baten aurkezpena izan zen, eta goiz horretan gaztetxera hurbildu ginenean, Munipa eta Zipaioen kotxeak zeuden gaztetxeko sarrera blokeatzen. Orduan haiengana joan ginen haiekin hitz egiteko eta esan ziguten udal gobernuaren partetik agindua zutela guri eraikinean ez sartzen usteko. Orduan horren aurrean erabaki genuen hemen paseoan hitzaldia egitea, azkenean bertara sartzen baginen identifikatu egingo gintuztelako eta gure helburua ez zelako berriro identifikazioetan sartzea eta berriro kontu burokratikoetan denbora galtzea. Orduan, esaten dugunean, komunikatu atera dugunean, eta esaten dugunean ausentziatik jasarpenera pasa dela Plentziak udal gobernua da, ez erantzutetik, ez egotetik, irtenbideak ez bilatzetik, pasa dela, jasarpenera, haiek kostu politikorik gabe Munipak eta Zipaioak bidaltzen dituzte gure ekintzak bertan bera ustera, eta horrela lortu nahi dute gaztetxearen eta gazte mugimenduaren desmobilizazioa. Zein aukera eman dituzte? ¿Qué opciones han dado? Eskatu ziguten inventario bat pasatzea, gure materialen inventario bat pasatzea, igual lokalen bat bilatzeko herrian, bertan gauzak sartzeko, eta guk inventario pasa genien eta ez dugu erantzunik jaso. Zer egingo du gaztetxeak hemetik aurrera? ¿Qué va a hacer el gaztetxe a partir de ahora? Danontzat gaztetxeak bere agenda politiko, sozial eta kulturalarekin jarraitzea erabaki du, gainera uste dugulako Plentzia eta Gorliz bezalako bi herri gaztetxearen beharra dutela, eta ez gara Plentziak udal gobernuaren joko zikinean sartuko, eta Plentziak udal gobernuari eskatu nahi diogu, uz diezaiotela horrelako jolasetan ibiltzeari, eta benetako irtenbideak bilatzea danontzat gaztetxearentzako, egin behar dituzten ikuskapen teknikoak egiteko, eta herritarren iritziak entzun dezatela. Eta, amaitzeko Plentzia eta Gorlizko herritarrei deia egin nahi diegu, hemendik aurrera egongo diren mobilizazio edo ekintzetan parte hartzera. Komunikatuan aipatuak izan direnez, udal gobernuari haien ikuspuntua adierazteko elkarrizketa bat egiteko aukera eman zaie. Ezezko erantzuna emanik. Hala ere, danontzat gaztetxeko kideei ekimenak aurrera eramateko, Goñiportal eta Gorlizko kulturetxea proposatu zitzaiela argitu nahi izan dute. Aldez aurretik antolatuta izan da bi udalguneetan egin ohi diren jarduerekin koordinazioa mantentzeko. Erantzuna ezezkoa izanik. Al ser mencionados en el comunicado, se ofrece al gobierno municipal la posibilidad de realizar una entrevista en la que se exprese su punto de vista, respondiendo negativamente. No obstante, han querido aclarar que se propuso a los miembros del Gaztetxe Danontzat que llevaran a cabo las iniciativas en Goñiportal y la Casa de Cultura de Gorliz, si las actividades que se llevan a cabo en los dos espacios municipales estaban previamente organizadas, recibiendo una respuesta negativa.